ez, beste aste batez protagonista izan da, gaur ezin izan dezu garaipena lortu, baina oso hurbil geratu zaste. Azkeneko Altamirako igoeran jaitsieran harrapatu zaituztete, eguneko protagonista izan ostean eguneko ihesaldian. Nolakoa izan da zure etxaldea honetan? Bueno, ba, hasiera batetik, uste dut 10. kilometroan, ihesaldi txiki bat, handi batean sartu gada, eta Altamira pasatu gala, ba, ja jendea hasi da geratzen, ez zeuden indarrak, eta taldekide bat eta nik bakarrik geratu gara, ja, 5. egoeran uste dut, edo 6. egoeran, eta, bueno, atxetik oso azkar zetorren, freskoago, guk oso nekatutak geuden, eta azkeneko igoeran, ba, ja, ez zeuden indarrik, eta, bueno, harrapatu gaituzte, eta gero lan egin dugu taldekide bat irabazteko, eta, bueno, ondatela da azkenean. Altamirako igoera guztietan, kasualia edo ez, beti zu tirak agartzen zinen, oso indartsu zaudela, daren seinale. Bai, bueno, oso indartsu nago, eta uste dut hori aprobetsatu behar dudala, gaur nire baza zen ihesalditik irabaztea, baina, bueno, nire taldekidea ere bai lan itzela egin du, oso ondo joan da, tiraka egon da, eta gainera montaina eta meta volantek irabazi ditu, así que, bueno, zorionak berari ere bai. Pasaren astean aipatzen genuen nola demoraldia beranduago hasi zenuen, horrek agian beste puntu bat eman zizula pirilean, baina orain maiatzan topera zaude eta goraka ari da Gorka Gorrosen forma. Bai, bueno, espero dugu forma hau mantentzea, ez da erraza, baina bueno, entrenatzaileak ere lan nire polita egiten ari dute, oso ondo lan egiten ari dute, así que bueno, hau da el resultado. Sorry, Gorka. Mila esker.